Bueno, badakizu hasieran nik politikaz eta periodismoa nionik ikasi. Hori izan ere nire pixkat helburua, ezta. Baina garai hartan hori estudiatzea, ba gauza, ez dakit, arrisku bat besteketzen. Eta orduan nik goatzen naiz, ba gauza praktiko bat, goatzen naiz nire amak esan ziala eta bueno, pixkat momentu hartan, bueno, ondo ikusi nula. Gero tontokeri bat izan zen, baina bueno, berdin da. Ekonomikaz egin nun. Horrek izan nahi du baita ere askotan, zenbait gauza estudiatu, baina gero beste gauza bueltak ere eman dezakezula. Orduan, horrek ere lasaitasun bat ematen du. Hasi nintzen banko batean lanian, eta oso interesantzia esan, zeren jakin duen berehala hori itzala niretzako. Eta orduan jasi nintzen periodismoan. Eta periodismoan hasi nintzen garai beste, alako revista batean, garaia. Eta gero sartu nintzen ja beste ja prensa batean eta batez ere Mugan. Eta hori niretzako nahiko importantia izan zen. Era berean hasi nintzen entrevistak egiten eta bai radioan eta baita liburuak prestatzen entrevistekin. Eta garai hartan niretzako oso gauza bat importantia izan zen beste generazio bat ezagutzea. Eta batez ere hasi nintzen hiru jorekin. Eta gero pauso bat eman nun eta hasi nintzen Koldo Mitxelena. Ezagutu nun nahiko ondo eta niretzako oso importante izan zen. Be ezagutzea arrazoiak zergatik egin zuten zen bai gauza. Eta gara jartan ikusteko eta 6 urte izango nituela. Beraz nahiko gaztian nintzen eta niretzako zea bat, alako sorpresa bat izan zen. Asko ikasi nun niretzako privilegio bat izan zen. Gaina, gara jartan, ateratzen nintzen, klandestinade mundu hartatik gan, eta klandestinade mundu ura niretzako etzun alako rekuerdo oso ona. Burrukak, istiluak, nahiko sektarismo asko, eta autopo inuenean, esan nun, gara, beste mundu bat da. Orduan, hori, sartu nintzen Mugan, niretzako importanti izan zen, eta gero antikan administrazioa. Hori kasualitatea bat izan zen, eta baino banun oso garbi denbora gutxiengo nintzela. Zatik, nik ez nahi nuen politika munduan sartu eta bizi. Zatik, niretzako independentizatea oso gauza importantea da. Eta hori nuen utzi justo, eta banitula ez dakit, eta 15-16 utzi nuen eta berriza atera nintzen. Nahiko momentu zaila izan zen niretzako, lan aldetik, eta sartu nintzen eta telebistan, suerte bat izan nuen eta telebistan, ETV-en lehenbizi eta gero Televisión Españolean. ETV-en nahiko problemak izan ditu, eta handikan ja Madridea. Eta handi ja, esan nuen, akabo, nik nahi dut meren modura bizi eta konsultore bezala ja montatu nuen. Hoi hori nahi zogu eta 5 urte enpresa lanien, eta konsultore bezala, gauza diferente, eta momentu batean esan nuen, bueno, inglesek esaten duen bezala, enough is enough, jazta, hau badakit, beste pauso bat eman nahi dut. Eta orduan pixkat talako buelta, esan dut zer egin ezo, zertarako, zer pixkat, eta bueno, posibilitate batzuk sortu dira, eta erra esan nuen berriz eriatzi, eta berriz politika. Baina beste moduan, fikzioa, eta pixkat hortan nago, eta horretik nago.